Aurten datu onak daukagu, orokorrean turismon getxon. Egia da, agustuko denborak ez gaituela lar lagundu eta turismo bulegoan erregistratu dugu zan bizitak gitxiago izan direla, baina ostera hotelak eta bar kasi-kasi 100% egon dira, beraz tendentzia datu polita da hotelak goraino ikustea. Egia da, gero eta gehiago informatzen dugula beste era batzuetara, eta orduan informazioa heldu egiten da heldu behar jakon jendeari. Datu txarra daukagu, edo bekuntza datu bat daukagu agustuan denbora dela eta, baina tendentzia ona dela ikusi genke urtarriletik uztailerako datuak goranzko datuak direlako, ezta? Eta horrek esan gura dau, bebai ondo egiten dugula desestazionalizazio lana lantzen, ezta? Oso garrantzitsua da turismo iraunkor baterako desestazionalizazioa eta datu positiboak eta onak eukitea sasoiz kanpo guretzako garrantzizkoa da udako datu mega borobilak eukitzea baino. Beraz, hotelak gorantza egin dabe, datu onak euki dabe, okupazio maila 82,5 izan da, bataz besteko egonaldia 2,25, datu onatan gagoz, batzuk apur bat goratsuago dagoz, beste batzuk tendentzia berean mantentzen dira.